Epa lagunok ongo etorri Lastotxaplen kanaleran Lastotxapel naiz eta hemen dakarkizuet DLC berri honekin eta sortu den polemika txikitxo baten azalpena eskutik entzera ez bueno, gertatzen dena da bi fakzio hauek, kasu honetan konde vampiroak eta vampiroaren kosta dituztela antzekoak diren bi unitate. Vampiroaren kostan izango litzateke itxaso sakoneko guardiak eta konde vampiroetan nola dira hauek tumularioak. Tumuletako guardia eta esaten dutenez, vampiroaren kostako tumularioak askoz ere hobeagoak direla. A ber, lehen da ezi kontuan hartu behar da, vampiroen kostako zombiak bestenak baino askarragoak direla. Esan edudana da, vampiro kostako zombiak, pistolak eta arkabusak erabilial dituztela eta suzko armak eta konde vampiroenak beraz esan daiteke pirata armadak eta askoz ere eraginkorragoak direla. Eta orduan frogatzeko bietariko zein den onena, egingo dugu bataia txikitxo bat unitate berdinekin eta gure armadan izango dugu Luthor Harkon eta bestean izango dute Duke Gorria. Gendi dizkegu habilitate guztiak izango ditzateke magiarik gabe eta Eta honen ostean ikusiko dugu beste gauzatxo bat bitxi egin zaidala, menuz dut ere posito izan daitekela, beraz aurrera goaz. Aurrera goaz. Orduan hauek nasuek horra eta zu horra eta zu horra. Bueno, Harkon tiro egin dezake. Bueno, ikusiko dugu, bietariko zein den onena. Hora hasi gara tiro egiten, eta hemen ikusiko dugu Garry War modo cinematografiko batean. Bueno, ez dugu muin askorik egin, eta hemen ikusiko dugu eraginkortasun hori. Zio jarraitu hor tiro egiten. Ikusiko dugu, hemen adibidez gurea asko sufritzen dira, egin zan daiteke Duke Gorria ere sartu delako hortik. Hemen gureak irabazten doaz, bentsat unitaten kontra, eta hemen eurak asko sufritzen ari dira. Bueno, gure tiroak ere bere eraginkortasuna ere badauka. Hemen ikusitzategu bi modeloak borrokan, bat bi aizkorekin, besteak eskuterekin eta Eta gero ikusiko dugu bajetan ia zintzuk egin dituzte bajarik handienak. Zu etorri hona eta jarraitu tiro egiten horra. Hemen bagode pizkanaka irabazten, hemen hasi gara irabazten euneko eun eta hemen ere bai. Hori Luthor Harko, bueno, ez dela borrokan sartu. Sí. No te está hablando a ti. Yo te sabía.
Vale. Bai, askoz ere hobeagoak dira itsas barreneko gerlariak, izatez bat rango bat irabazi dute sekulako min pilo bat, eta esan daiteke askoz ere hobeagoak direla, eta Ramalo bakarrik galdu unitate galdu ditugu. Sortzi. A ver, nola malo galdu ditugula. 6 Sortzi Amabi, igual Luzor Jarkonek egin du gure unitatei mina eta guk egin ditugu. A ver, 34 gehi, 55 gehi, 33 gehi, 59, 171. Balore alde batetik. Komendatu nahi dizuedan beste gauza jarriko duen Alto Elfoak, eta joan gora kondo vampiren kontra. Kondo vampiren kontra. Eta ikusten duzuenez unitate berriak daude legendario unitateetan. Adibidez, badaukagun Karka klaneko Konde Vampiro liderra 200 urregatik montatu daiteke bardadun zaldian, edo zaldi infernalean, edo dragoi zombian. Magiak zen ditu, Sorber espiritu, Zerusen eguzki morea, Nejeken invokazioa, hildakoak altxatzea, Panen enazal ezin sartuzkoa, edo eta Amraiden maldizioa, eta objetuetan bara terrenal eta sanguijuelaren pergaminoa. Gero hemen daukagu Bonkasteinenak, berdina 200, 400 eta 1000 puntu batik, habilitateak morten vida, ansia, esildakoen bersortzea, eta haueko ekaitza. Hemen beste magia batzuk ditu, kasu honetan kada honen transformazioa, bargul bat inbotatzeko, Nejekeko invokazioa izango litzateke sangre terrenalek egiten duen moduan puntuak errekuperatzeko eta hildako gerlariak berriro bizitzara ekartzeko eta bizitzate horretik sentzatzen dituenak. Bandelen dantza makabroa, potentziazio unitatea, zombiak eta gara altxatzea. Hau izango txakte magia aleatorio bat, zen eduzu botatzen duzu magia hori eta joan daiteke dozein puntura, eriotz aizea eta eriotz txoriak. Gero Lamiako vampiroak, puntuetan berdina, hemen hemen gauz ezberdinak ditu. Bat izango litzateke tximista da raio, trumoi edoren reflejoak ematen diola
abiadura handiagoa eta resistentzia minari resistentzia gehiago, eta sedukzioa, kentzen duela eskuz eta abiadura. Magian zer daukagun, negeken invokazioa, hildakoak altxatzea, eriotz aizea, etxaia ahuldua, kentzen dizkiola defentsa estatak, iluntasuneko edo penduloa, eta okanen navaja mentala. Objektuetan, estabilitate zetroa eta gida koroa. Hemen zereztu zaigu. Objektuak eskutu enkantatua eta eroen kontrako espata. Eta gero azkenik daukagu hemen dragoi odoltzuen generala, asko ere garestiagoa dela. Habilitateak ezberdinak izango ditzela egorea edo hiltzea, liderazgo emateko, eta hemen armaduraren kontrako unitatei min asko egiten diona. Margen zer daukate, nekegen invokazioa, Banelen dantza makabroa, Nagasen begira da, unitate handien kontra eta unitate baten kontra zorenkorra dela, hildakoak altxatzea, urte maldizioa, abiadura eskuz eta habilitaten rekarga denbora gehiago behar izatea, eta eriotz aizea, eta arma moduan eroien kontrako espate eta diskordiaren jelmoa. Beraz daude pertsona lider berriak, hori nahiko ondo dago, agian beste fakzio batzuekin egin beharko lukete berdina, agian aurrerago. Hau izan da guztia, espero gustako zen zaizuela, eta horrengoan gehiago.